sekulako poza hartu nuela, baina poza horrek ezin zaitu eman lana nola ala egitea. Horregatik esan nion, ni Markosi esan nion, behar nitula egun batzuk ikusteko ze dokumentazioan eken lortzea, ikusi ahal izateko barku txukuni egitea baneukano ez. Ze planoik espazio da hori dena gauza asko asmatu iten di, ezta? Gaur egun kaleko kotxeekin gertatzen den bezalaxe, marka bateko izan, obestegenekoa izan, antzeko die. Eta aparejo aldetik eta hori, bueno, gauza asko ikusta dare beste barkuntatik. Baina ezin dezu bere nortasuna galdu, ezta? Orduan nik jakin nahi nun ze material nukan, bere ala kontatatu nun ere lagun eta masu den Jesus Mari Peronak, bere ala pasazizian argazkik eta gero akuariumen esantziaten plano bazituztela, kaskar xamarra baina zituzten, eta gero zeon Ricardo Metautenek nire desagertutako ezagunak egin zuen modeloa, akuariumen bertan, ezta? Orduan, bueno, ikusi nunen posiblea zala gauza txukun bat egitea, baiezko emanion Markosi.